alea zabaldu, seguruan, garo gehiago jauzi. Ale estutu esatezan, garo gitxiego jauzi. Baina horrek, albo baten, untze bategaz, euken olago palu luze bat. Hori, palu luze hori, jeusten zan, goiko harriaren kontra. Tarraz, Eta goiko harriak bauk esan bere koskak, lehen esan duzudan koskak, eta kosketatatik pasatzen zanean, horre ditzutzen horre arrana, gure artean, beste lekutzen, beste izen batzutok ez. Egiten bai zata bat, tak, pasatzen zen bakotxean. Horrek adirazten motean errotea ebilela, hori adirazten mote bat. Da, hori gelditzen zanean, errotari konturatu zen, gelditu gintzala. Segiti gelditzen zen, errotea, ez ebala guri.